bezala lotan nengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut esango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko izango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Neure burua bota behar diat, Tolosa. Eta ire laguntza behar diat. Berriz? Ez, Tolosa. Oraingoan egitan duk. Bai, nik sinistu iri. Harriren bat, lehen bezala botako dukik guretara. Ez dirak sinisten, baina egia duk. Neure burua bota behar diat eta ez zubitik. Badarabilkiek asmakizunen bat, baina ez diat harrapatzen. Zubitik ezpada, nondik bota behar duk pa eure burua? Kanpantorretik? Ez, etxetik. Etxetik bota? Bai jauna, lagundu galdidak. Tira, Fernando. Esaidak garbi zer egin behar dudan. Ike egintzak guardia baintz bezala. Aztuta zeukat orantxe. Oso ongi, Josepa. Utzi dezagon dena bistan. Jendeak ongi ikus dezan. Nagusiak ez du barkatzen. Kalera, Fernando, kalera. Errenta ordaindu egin behar da. Errenta zordut eta bota egiten haute. Gizonik beharrena, nerau naiz herrian,
Inor ez dut jarri nahi nere neurrian, arrisku gutxi daukat hartota garian, ez daukat deretxorik amarrean degian, oro bat primizian, neketa bizian, laborerosian, naiz urte guzian, enaiz aberastuko nere bizian, enaiz aberastuko nere bizian. Arraioa! Utzi kanpaia geldi! Nolako desgrazia! Aize desgrazia! Hil egin dela! Hil egin dela! Fernando! Hatxi hortikan! Hil egin dela! Hil egin dela! Nor hilda! Ez zaigu nor hilden! Ah, ez dakizuen hor hilden? Ez? Herriak beharrezkoena duena hilda! Utzi zermoiari! Fernando! Ez zaigu nor hilden! Karidadea hilda! Hilda karidadea! Orain ez dago karidaderik herri honetan! Karidadea hilda! Zer eskandalua, Fernando! Zer eskandalua! Arrazoia du. Eskandalu handia da. Karidadea hilda! Ia izemen eskandalua, utzi kanpaiak pakean! Ah, bai, Eta nik alegorrian ustea ez alda eskandalua? Berorrek ere ez dauka karidaderik? Ez dago karidaderik amezketan? Ia iz karidaderik ez duena. Bauen garaia. Orain apaiz jauna lasaituko duen. Baina etzakia zein den okerragoa. Kanpaiaren mila edo Fernandorena. Ez dago karidaderik Fernandorentzat. Tira, gizona. Inork ez, inork ez. Nik bai, Ez, berorrek ere ez. nik badiat karidadea ireganako. Eta erakutsiko diat. Ator bazkaitara etxera eta hitze ingo diat nik bian nagusiarekin. Ezin dut, apaiz jauna, ezin dut. Bazkaritara konbidatu eta ezin, iezago ondo. Ez jauna, ni enago ondo familia gaizki edukita. Ez dago karidaderik. Ez, hangoikoaren izenean. Zatozte denok bazkaitara. Benedicat alimenta domine. Aitaren, semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Amentes alimenta. Is contentisum. Baina, Fernando, zer du? Goxoa dago, Fernando. Oso goxoa dago dena. Ondo ezik zaude? Ezin dut, jan. Potxolo goseak egonda. Potxolo? Nor da hori? Baina, nola liteke potxolo izatea goseak egonda? Horretxegatik, horretxegatik. Fernando, ez du gekarri nahiko ire ahari zikin hori mai honetara ez da? Aharia? Mai honetara ez, Nola mai honetara ez? beste batera, Ez etxe honetara? ez, etxe honetara ez. Beharrik, beldurrak nengoan. Etxe honek atzean duen soroa, Zer du zoro horrek? belarra, Eta potxolo gozeak. Ez, jainko jauna. ez dago traturik, apaiz jauna? Fernando, ordaindu egin beharko dida sartualdi bakoitzeko. Sakua bete zagar. Zagardo egin behar diat aurten? Ni konforme naiz. Jauna hau ez dira lekuko. Baina, Fernando, nondik atera behar dugu hainbeste zakuka da? Sartualdi bakoitzeko, Sakua bete zagar.
azarren ator, don Braulio. Pleitu zailen bat, Ez, gaur ez behintzat. hobedu bala zaitu, erretore jauna. Lege kontuak burua hotz egin behar dira. Bihotza daukazuzuk hotz. Kemena behar du Kristoba gorrelakorik egiteko. Barkatu, baina... Halako gizon alaia etxetik botatzea bekatu larria. Baina ze botata, ze zatu. Nik ez dut. Zuk ez duzu karidaderik. Alako gizon alaia. Barka beza, erretore jauna. Baina, egon alda aspaldian Fernando Amezketarrarekin. Gaur bertan, kaletik jaso behar izan dut. Erorita, Erori ez, bota egin duzuzuk etxetik. ba ez jauna, ez dut bota. Aurten errenta txintxo ordaindu dit gainera. Errenta Fernandok txintxo, orduan ni... Bai, oso txintxo ordaindu dit aurten. Apusturen bat irabazia izan behar du azpeitian bere ahari ospetsu horrekin. Txintxo, potxolo, ez, jainko jauna. Oa, Tolosea, oa eta ea zer gertatzen den. Oraingoan behintzat, ez zidan neri adarrako Fernando horreketa. Eta nik dena sinistu. Arraio alaena. Nik uste dut oraingoan kartelan sartu beharko dugula. Estiat nik neharri egingo. Beti trampan dabil. Guazen askar, guazen agudo. Auskalo zer egin duen soroan. Soroan? Etxeatzeko soroa utzi ziuat bere ahari potxolo hori gizentzeko. Badu premia bai. Enago lasai, sartualdi bakoitzeko sakua bete sagar ordaintzekotan gelditu ginen, baina enago lasai, enago batere lasai. Bai. Apaizako bezikean Fernandore kanpaiaren 1000 dantzatzen utzi izan balio. Eta ez berea. Izara joa. Etxerik ez eta soroan egin behar. Gutxi feitatu. Auskalo, Eta komentura eramango bagenu? zoratua izerman. Ara? Baina, zer da hau? Gabon, erretore jauna. Fernando, alde hemendik etxera. Ezin dut. Gezurra esan didak, oa etxera. Ezin dut. Nola ezin duala? Potxolo ez du nahi? Zer? Sartu du soroan eta ez du irte nahi. Baina, ez da posible. Ikusi du bere horrek, ez du irte nahi. Baina orduan gure tratua, Sartu aldi bagoitzeko, baina irtetzen ez bada, ez du nahi. baina ire ari zikin hori irtetzen ez bada, ez duk berriz hartuko. Nekez, Orduan, sartu aldi bakarra, Me hondaiala, Fernando. ia izi, Fernando. Hoe izango nian, bai, kanpaiaren 1000 dantzatzen utzi izan banio, berea baino.